Asko kostatuko zaio Bartzelonari ospakizunok errepikatzea, asteburuan irudialdetik berrituta hasiko den Endesa ligan. Modernizatzeko asmotan jarraitzen dute arduradunek eta bideo horretan ekitaldi dirdiratsuan bildu dituzte 18 taldeak. Talde asko eta helburu gutxi, titulua batzuena, mailari eustea beste batzuena, eta gehienena ahalik eta gorago eta lasaiagoa amaitzea. Pibot peto-petoa falta bat zaio ere, badirudi Real Madridek hartuko duela favoritoaren lekua. Hori jakina Bartzelonaren baimenarekin. Hortxe izango dira erne aurkarien utxak aprobetsatzeko Valentzia eta Caja Laboral batez ere. Bilbao Basket eta Lagunaro ere saiatuko dira goian ibiltzen, bigarrenak diru kontuak oso estu lotu behar izan baditu ere. Eta gaurko jardunaldia bukatzeko jaurtitzaile eta txekitzaileen trebetasunak dastatu ditugu. Izan ere, Sergi Gladirren eskonmuturra urrezkoa izan da hiruko aleginetan. Eta James Gist, unika jako jokalaria behin baino gehiago eta saiatuko da ligan halako birrintzeak eskaintzen. Halakoak eta beste jokaldi ederrasko ikusko ditugu, zalantzarik ez, zapatutik aurrera.